Egunon, nola doa zuen koronategia? Pozik inoizko banetegirik handienea den honetan? Ziur azken bideo ikusi bazen uten, zuetako asko ikasi izaren zaretela bideoei edo WhatsApp batzuk euskaraz bidaltzen, ez da? Haupa zuek, oberenak zarete. Eta hortan segitzeko, gaurkoan aurkutxo batzuk emain egizkizuet. Oroitu aipatzen ditudan baliabide guztien estekak behean deskribapen testuan aurkituko dituztela. Ados? Ea da, lehenengo gorkua, egunero praktikatzea. Gure belarriek eta hauak beti martxan egon behar dute. Eta naiz eta denbora gutxi izan, gutxienez tartetxo bat eskaini beharra diegu, ez da? Nik adibidez horrela egiten dut. Esnatzen naizenean irratia pizten dut, egunero. Eta horrela, mezu bat bidaltzen diot nire burmuinari. Txipa aldatu. Euskal Herria irratiko metropoli forrala, edo Euskadi irratiko faktoria gustuko ditut. Eguneko lehen albisten berri izateko. Baina ordutegiengatik momentu hortan ezin badituzu entzun, orritu podcasten mundua ere oso zabala dela. Aukera gehiago? Bai, noski, apuntatu. Zu zeuren barruan gaude saioa. Elkarrizketa formatuan pertsonaia baten etxera sartzen dira eta istorio berria kontatzen dizkigute. Oso interesgarria. Beste aukera bat, berriaren berria FM saioa. Ikuspegi feminista batetik egindako podcasta, ezin duzu galdu. Neri biziki gustatzen zaizkit podcastak, baina euskara ikasleen artean beti kexa berdina entzuten dut. Eta nik ere, partekatzen dut. Oso azkar hitz egiten dute eta kostatzen zait ulertzea. Ados, niri ere bai, baina ez agoiatu. Ideia da zure belarriak ohitzea, naiz eta dena ez ulertu. Ez bazarete sobera irratizaleak, idatzizko komunikazio bidetara jo dezakezue. Berria, argila, gararen euskarazko zatia, estekak behean, eh? Prestatu goizeko kafea eta ikusi egunak ze ekartzen duen euskaraz. Eta ni bezalako frikiak bazarete, ezagutzen ez dituzuen hitzak apuntatu eta esanaiak bilatu. Edo aluzinatu esaldia osatzeko modu berri horrekin, ze pasada, ze politak diren hizkuntzak, ezta? Bigarren aholkua, arratsaldean aisaldiari eskaini divertitu. Konfinamenduak nahiko arazo sortzen dizkigu eta. Baina zorionez, hor ere, euskarari tartetxo bat egiteko daukagu. Nola? Ba, adibidez horrela. Gabi de Lamazaren karaokearekin. Nor nahi du singstarra gure betiko kantuak txantxagorrien antzera abesten da alba ditugu. Por certo, ikusi duzu azken egunetako memea. Bebo ez, Gabi de Lamaza bai, gu horietakoa gara, gora Gabi. Bazkalondoan ere pelikula bat ikustea ez da okerra txarra, ez da? Ba, hortxe ditugu liburutegi publikoen e-film plataformak, Nafarroako eta Euskadikoa, edo azpititulukoak.eosekoek eskaintzen diguten laguntza, gogoratu, estekak behean. Beste aukera bat, kozinatzea. Eta begira sukaldian.eoseko jendeak zenbak errezeta oparitzen dizkigun, afaria prestatzeko aitzakiarrik ez. Baina itxoin, afaldu horretik kirol pixkat egin beharko dugu, ezta? Egun guzti eserita ez da sanoa. Beraz, altxaipurriak eta guazen zumba pixkat egitera. Edo nahiago baduzu, euskal lantzetan trebatzen hasi zaitezke. Hau dena bukatzekin plazetako dotorren nahi zanen zara. Eguna bukatzeko, azken aholkua, lasai eta goxo ere euskaraz. Bai, estresi gabe badago egunari agur errateko hainbat modu, baita koronategian ere. Guraso bazara, aurrak lotara sartu aurreko ipuina euskaraz azaldu dezakezu. Horretarako, Nafarroako liburutegi publikoen e-biblio plataforma edo Euskadiko irakurketa publikoaren sareko e-liburutegia arrakatu ditzazkezu, gustuko duzun ipuina aukeratzeko. Edo buktegik eskaintzen dizkigun aukeren artetik gauero bat hautatu, edo ipuin bat elkarrekin entzun goxo-goxo. Zuretzat ere, aukeren bat aurkitu dezakezu oraintxe aipatutako webguneetan, edo errazagoa eginen zaizun irakurketa errezeko liburuen bat aukeratu.
hizkuntza berri bat ikasten ari garen ontzat espreski prestatutako materiala da, horrekin ziur arazorik ez dugula izanen. Shhh! Lo egiteko ordua iritsi da, eta jada hogean sartuta gaudela aiora probatxoaren ASMR kanaleko bideo bat jarri dugu, erdilo ere zerbait ikasiko dugulako. Gabon klasekide, gaurkoari gogore utzi diozu, zorionak. Laster berriro hemen izanen nauzue. Bitartean, koronategia traura erabili zuen esperientzia kontatzeko edo proposamenak egiteko, edo idatzi hemen, azpiko iruzkinetan. Mi esker eta laster arte. Aio!